2008 bat ikasturtean, lehen hezkuntzako gurasoen 176,7 etorkinak barne, euskal hiztunak izan edo ez, murgiltze eredua hautatu dute seme-alabentzat. Hau oso urrats positibotzat jotzen da gizarte kohesio eta berdintasunerako. Murgiltzea Nerea bat. Nerea Ortiz naiz, Bilbon jaio eta Bilbon bizi naiz, eta 2008 urtetik BCIRU klimaldaketa aztertzen duen bikaintasuneko ikerketa zentruaren kudeak eta zuzendaria naiz. Kaixo, Sandra Mosquera naiz. 28 urte dara bat hemen Euskal Herrian, farmazialaria naiz. Eta nire seme alabak D ereduan ikasi zuten. Nire izena Nabil da, Saharakoa naiz, Oiartzunen bizi naiz, hain dela 20 urte etorri nintzen Saharatik. Ane Gurrutxaga naiz, aurrezkuntzan Nabil lanean. Ni Zaskun naiz, Algortarra, eta gaur egun D ereduko instituto batean irakasle eta ikasketa buru lanetan Nabil. Eta ahora nire tokatzen jat, ezta? Nik euskeraz egingo dut. Cuando te hable a ti ama, te hablaré en castellano, pero cuando les hable a ellos, en euskera, ¿vale? Xabi Paia naiz, Mari Carmenen semea, Algortan jaio nintzen, gaur egun Bilbon bizi naiz, eta Getxoko Kulturretxeko zuzendari gerentea naiz. Nik ikastetxe batetan ikasi nuen, D ereduan, eta hori nire gurasoak erdaldunak zirela. Horrek ekarri zuen bebai, goi mailako ikasketak euskaraz egin nahi izatearena, ez? Telekomunikazio ingenieritza ikasi nuela, eta garai hartan gu izan ginela lehenbiziko euskal taldea. Egon zan garai bat, gazteleraz eta ingelesez egin nuen alan, baina gero berriro 2008an BCIRUn sartu nintzenean, ba, nire autua izan zan nolabait euskaraz lan egitea, eta horretan gabiz, eta euskaraz egiten dugu lan gaur egun ere. El hecho de aprender euskera desde el primer momento, yo diría que lo que me permitió es ver el pueblo y la realidad en el que vivo al 100%. Creo que si Ama hubiese decidido que no hubiésemos aprendido euskera, aunque ella no lo supiera, hubiésemos vivido en Algorta al 70% de la capacidad de vida que podíamos haber tenido. Etorri nintzen 11 urtekin, hasi nintzen DBH bat, zer jakin gabe, ez da euskera, ez da gaztelera, asko kostatu nau, baino pixkanaka jun nintzen, hitz batzuk hitz egiten, eta euskera pixkanaka hitz egiten. Nere gurasoak erdaldunak ziren, baina benetan euskal zaletasuna bazeukaten. Ta nolabait beraiek aukera asko galtzen zituzten, eta ez zuten bere alabak horrelakoak galtzea nahi. Autu horrek negan sekulako abantaiak ekarri dizkit. Horri eskerrak, ba gaur egun euskaraz bizi gara, eta euskaraz lan egiten dut. Urteekin konturatu nintzen, D ereduan matrikulatzea oso erabakia positiboa zela, horrela bermatu degulako beraien bizitza euskaraz izatea. Para mí, el modelo A y el modelo B es decidir que tus hijos van a vivir en un porcentaje menor de posibilidades. Ikusten dut, euskeraz ikastea plus bat dala, ze gaztelania bermatuta dago. Neretzako bi gauza oso garrantzitsu ekarri zizkidan. Alde batetik, hizkuntza era natural batetan ezagutzea. Ikasi behar ez dozunaren presio horrekin, ez? Nola bai. Eta gero, bestalde, euskaraz txikitatik ikasteak ekarri didana da, ba, mundua begiratzeko beste ikuspegi bat. Mi ama no hablaba euskera, pero me ha trasladado el interés por ello. Yo hablo euskera y tengo el interés, y a mi hija le he trasladado ambos. De alguna forma, la pérdida del euskera que supuso el siglo XX por la historia y por los sucesos que tuvieran lugar, a través del modelo D, estamos haciendo que retroceda todo ello. Y estamos recuperando el idioma sin perder nada en ningún momento. Yo no considero ni que sepa menos castellano, menos inglés, menos francés. Y está demostrado que cuantos más idiomas hablas desde pequeño, más fácil es incorporar luego nuevos idiomas. Bakarrikan ez da euskera ikasten, eta beste hizkuntzak ere ikasten dira. Orduan, gure seme alabak oso irekiak dira hizkuntzatarako. De hecho, nire alaba lau hizkuntza menperatzen ditu, euskera eta gaztelera gainean, ingelesa eta alemana. Euskerak egiten duena da, gaztelania edo ingelesa edo hizkuntza handi horiei gehitu beste kultura bat, beste pentsatzeko modu bat, zenbat eta hizkuntza gehiago jakin, orduan eta aberatzagoa da munduaren ulermena. Euskara da, euskaldun egiten gaituena, ez? Abestiak esaten duena.
vivimos en Euskadi, sentimos el euskera y que mis hijos hablasen euskera era para mí toda una felicidad. Como lo hablaron tan pronto y tan bien, pues qué te voy a decir, feliz. Mi nieta habla euskera, me da clases de euskera. Nik ikasi nun, uste nuelako, ikasi bar nuelako, baina mundu berri bat ezagutu nuen eta mundu zabal bat ireki zitzaidan. Tokiko euskuntza jakitea asko laguntzen du Euskal Herriko kultura ulertzea eta oiartzungo jendea hobeto integratzea, hobeto hartu naute. Denborarekin konturatu nintzen oso lagungarria izan zela hemengo gizartean integratzeko. Niretzat oso polita da ikustea bebai, nirekin egondako ume txikiak gero unibertsitatera heldu dela eta bere ikasketa prozesu guztia euskeraz egin dauela eta gaur egun beraiek direna aurre hezkuntzan dabizenak praktikak egiten edo bueno, hori oso oso polita. Si hay una cosa, Ama, que me acuerdo que cuando yo te hice esta pregunta me dijiste un par de cosas. Una cosa es que me dijiste que tú no tuviste la oportunidad. Exacto, no tuve la oportunidad. ¿Qué otro tema, una gran respuesta que me diste era la de los abrigos? Sí, los idiomas son como abrigos y, por tanto, cuantos más tienes, pues mejor te adaptas a la vida. Y encima, si hay un abrigo, que es el de aquí, que es el que nos tendríamos que poner para ser de aquí, vivir aquí y ver la realidad, porque está pensado durante siglos para vivir aquí, pues cómo no lo vamos a tener, ¿no? Y luego, cada día, nosotros decidiremos cómo nos vestimos, porque la decisión sí que será nuestra. Elkarrekin bizi diren bi hizkuntzen baldintzak oso ezberdinak direnean, egoera ahulagoan dagoen hizkuntza babestu egin behar da. Murgiltze ereduak ematen duen babesa ez da inolare hizkuntza hegemonikoaren kaltetan. Elebitasunak eta eleanistasunak aukera berdinak bermatzen dizkieten lurralde bateko biztanleei. Azken finean, gizarte zuzenagoak, baketsuagoak eta herritar zoriontsuagoak sortzen dituzte.